Azaroaren 17an aldaketa hori ekimenari hasiera eman genionetik, Nafarroan egoerak okerrera egin du. Ustelkeria zantzuak ugaritu egin dira, langileen egoeran prekarizazioa nabaritu egin da, zerbitzu publikoen egoera okerrera egin du, eta horregatik iruditzen zaigu sektore abertzale eta ezkertiarrak aurrera egin behar dutela aldaketa ziklo horrekin eta aldaketa horren oinarriak finkatuz. Horretarako eztabaida aste bat antolatu dugu eta jardunaldi batzuk ekainaren 15ean Nafarroako pertsona eta eragile guztientzako zabalik egongo dana, non eztabaidatu ahal izango den zera prozesu honek izan dituen ekimen ezberdinen edo alderdi ezberdinen inguruan. Esan bezala, prozesu guztia bezala zabala izango da eta parte hartzailea izatea nahi dugu, eta batez ere prozesu honetatik atera nahi ditugu bi gauza. Alde batetik finkatzea zein den EH Bilduren proposamena edo Nafarroa berriarentzat, eta bestaldetik aldaketa ezberdinen arteko akordiotik etorriko baldin bada ezberdinek edukien inguruan egingo duten akordiotik egingo baldin bada EH Bilduk akordio horretara zer eramango duen, zeintzuk izango diren bere oinarriak fikatu nahi ditu batez ere. Biharko Nafarroa hori eta Nafarroan aldaketa benetan gauzatu ahal izan dadin.